Bueno, kasu honetan, idazlea eta obra zeukan ikastaroak izena biak uztartzen dituelako, ze, klaro, ikerketa ari garenean, ari gara ikertzaileak dena delakoari buruz egiten duen lanari buruz, ikerketari buruz. Literaturara baldin bagatoz, ikertzaileak obra du aztergai, ez idazlearen, ez dakit, idazlearen bizitza ez da helburua. Helburua da idazleak egiten duena. Orduan, ikertzaileei obra interesatzen zaie batez ere. Baina kasu honetan, ikastaroan aukera izan dugu idazlea bera ere presente egoteko, eta neurri baten arraroa ere izan daiteke, baina idazlea bera ere egon da, orduan areto berean egon ahal izan dira ikerketa egiten dutenak, obra ari diren ikertzaileak, eta aldi berean obra hori sortzen duen idazlea. Orduan, suerte eduki dugu bi alderdiak uztartzekoa. Noski obra izugarria dauka, eta beraz ezaugarri asko ditu, baina ikastaroan asko aipatu den zerbait ekarriko nuke, eta da asko aldatu dela. Hau da, aldakortasuna, variazioa dela bere obraren ezaugarritako bat. Kasik nik esango nuke parte hartu duten aditu guztiek errepikatu dutela nola obra hori ez den inoiz geldirik egoten eta idazlearen jarrera ez den sekula bertan goxo egitea edo konformatzea formula bat aurkitu duenean. Baizik kontrakoa, behin formula bat aurkitu eta funtzionatu arren, inoiz ez da konformatu, inoiz ez zaio nahikoa iruditu, eta orduan joan da esploratzera beste esateko modu berriagoak edo desberdinak, esploratu ditu testu egitura berriak, eragin literario berriak. Atzo aipatu zuten bere literaturan dagoen esaldi bat, eta idazleak berak esaten du. Lur berrien lilurak bideratzen duela existentziaren monotonia. Eta nik uste hori denok aipatu dugula, ez? Angel Lertxundiren obraren konstantetako bada, eta kasik espiritu kritiko eta humanista duten idazle, sortzaile, ikertzaile guztiena izan beharko luke, ez? Ez konformatu eta espiritu bilatzailea eduki, ez? Karo, horrek ondorioz dakar bere obran ere emaitza oso anitza desberdina askotarikoa dela, eta oso obra desberdinak aurkitzen ditugula, genero askotakoak, publiko desberdinari eskenitakoak, eta nolakotasun izugarri desberdina daukatenak. Karo, beraz, oso obra aberatsa dauka. Ziurrenik distantzia behar da eta ikerketa asko behar da idazle batek eta bere obrak egiten duten ekarpena neurtzeko. Baina uste dut, eta hori ikastaroan azaldu da, aho batez esango nuke, Angel Lertxundi idazle kanonikoa onartua da, eta bereziki gainea onartua da, kritikaren onarpena badauka, baina gainera publikoaren onarpena ere, bai, estimazio oso altua dauka. Bigarren egunean bertan, berekin elkarrizketan ere agertzen zen kontu bat zen, onarpena eta estimua duela bere obrak ez soilik bere belaunaldian edo gertuko, adinez, gertuko izan daitezken irakurleengan, baizik baita irakurle gazteagoen artean ere, baita kritikari gazteagoen artean ere. Eta, beraz, hainbat belaunaldiri zuzenean eragin dion obra da, bai beste sortzaileei eragin die, eta eragin die baita ere, hainbat belaunalditako hartzaile irakurleei dela novelaren esparruan, haurtagazte literaturen esparruan, dela kazetaritzan. Gainera, gehituko nioke horri gauza bat, eraginaz ari garela, eta da, Angel Lertxundiren obra, hain da zabala, hain da anitza eta askotarikoa, hainbeste lurralde zapaldu ditu, eragina ere hainbat esparrutara iritsi dela. Adibide batekin esateko, Angel Lertxundik novela egin du, eta beraz, ez dago euskaraz novela idazterik Angel Lertxundik novela idatzi espalu bezala, zeren hor dago obra hori. Baina, telebista ikusten dutenentzat ere, euskal telebistak ezin du ahaztu eta telebista egitera doanak ezin du ahaztu Goenkale hor dagoela. Eta hor ere Angel Lertxundiren eskua dago. Orduan, bai eremu batean, bai bestean, eta zerrenda oso luzea da, Angel Lertxundiren inpronta edo batzuetan gehiago, bestetan gutxiago, alea, eragin ale hori hor dago beti. Onarpena aipatu dut, publikoarena eta kritikarena behar badago oraindik esparru bat erren dabilena, eta hor autokritika egitea tokatzen zaigu, eta da esparru akademikoa. Esparru akademikoa herriaren gehiengoa baino geroago edo beranduago datorrela iruditzen zait esparru honetan. Hain zuzen, horretan ere hizlariak bat etorri dira oro har esatean, bai idazle kanonikoa dela, baina unibertsitatetik erantzuna handiagoa, akademiatik erantzunak handiagoa izan behar duela.
ahots kritiko eta lan kritiko gehiago behar ditugu obra erraldoi hori aztertzeko. Eta jendeak Angel Lertxundiren obra jaso nahi duenean, ikertu nahi duenean, aztertu nahi duenean, eduki ditzan baita ere referentziak. Eta horretan, esango nuke, eduki dugu behar baino hutsune handiagoa, desproportzionatua bere obrarekiko, eta hain zuzen, udako ikastaroek hori izan zen asmoa, Beatriz Zabalondo eta Biona udako ikastaroei bultzada ematean, eta hizlari guztiek ere hortik egin dute, nolabait mugitzen hasteko eremu akademikotik eman behar zaion erantzuna, ez? Eta ikerketak biziagotu eta oihartzuna emateko Angel Lertxundiren obra horri. Pentsatu nahiko nuke, egun terdian hemen egon diren ikertzaileek, entzuleek, irakurleek, askotariko hartzaileek, sumatu dutela eta pentsa ezagun gogoa piztu zaigula ikertzen eta lanean jarraitzeko.